Asiar irratia. Aie San Miguel Izurretako zeru altu kolorie. Aie San Miguel Izurretako zeru altu kolorie. Agure zarrak jantzan ikusitarek etxen xok barrie. Agure zarrak jantzan ikusitarek etxen xok barrie. Gazpelan dizen intxar saltziek pitxer morkuen txumpletin. Gazpelan dizen intxar saltziek pitxer morkuen txumpletin. Eragin eta beti eragin zarro baixeukek zer egin. Eragin eta beti eragin zarro baixeukek zer egin. Garaiko plazan notieloran ermuan asentzizuen. Garaiko plazan notieloran ermuan asentzizuen. Jantzan ikasi gura dabena barruetara beixuen. Jantzan ikasi gura dabena barruetara beixuen. Kalabazie gaixena berde punten lorie bellegi. Kalabazie gaixena berde punten lorie bellegi. Txapel gorridun mutil horrexek krabelinie dirudi. Txapel gorridun mutil horrexek krabelinie dirudi. Bilenian mendiolako basuen. Herre txikotan enbilenien mendiolako basuen. Dama gazte bat bilatu neban elorri baten onduen. Dama gazte bat bilatu neban elorri baten onduen. Gaztien nintzen zoruen nintzen jarri nintzakon albuen. Gaztien nintzen zoruen nintzen jarri nintzakon albuen. Amantaltxu ez zabaldu eta altzuen hartu ninuen. Amantaltxu ez zabaldu eta altzuen hartu ninuen. Arratzaldeon Laixiaren zule, hemen txegatoz, Laixi hartzen, bigarren denboraldiko laugarren atalagaz, eta musikiek berak ipini gaitu moduen, San Miguel ambientin gauz, izen behingo eguazten nien, San Miguel egune bizi izen gendun plazan, eta hor gabiz, San Miguel ez jaiak, San Miguel jaiak, udazken kulturala, bueno, hor ambiente horretan gabiz gu, eta, pizkate presentuko gu gaurko zaiun zier, San Miguelak, gure jaiek diela. Eta, kixue, saio bate eurrera tateko, lagun talde bat bidala hemen, talde potolue, talde gogorra, gogotzu datorren taldie, eta, banan esango nortzukarien? Bai. Venga, hasi zuen guru zuen moduena, ni naz, Felipito, edo naz... Zu nor zara, baina zu pesto zan nor zaren? Ni Ander naz, bakixatinator, Ander, gambo dituko ez zuen gehitzenok, nahi enaen gure hori argitxera tati, baina gambo ditzen zuen gure barik, orduen gambo naz, Ander duña bitia, que seguro que esatie? Den izen zenbak izen hori esaten, baina ni naz Laixi erretiko esaten izatako bat. Eta gaurko honetan be, nik ideatukot Laixi hartzen magazina, zer gutzi jatzu. Oso, Ander, oso nitzelataten die programak, así que edarto. Bueno, bani jarraitxukot. Ni Aimar naz. Erdi jortar, erdia badinarra. Oin, gaur egun. Gaur da izortar odola goratzeko gune. Gaur izortarra, astelenien lo baina nuen bizu. Lo baina nuen. Errekin beste kaldien. Kabala, leche, pekataria. Hori, esan dozu moduen Ander, gogotxu gatoz, San Miguel akordeko guz, eta gaur behi ratzailue, falta barik, jaixek eta tak. Irratxailua. La leche. Maizen be badeku jente gehiago. Beste iru badauz, a ver. Hemen gauz bat, Asier bi gauz, ni Asier bat naz. Asier bat. Ni Asierretako bat, Asierretako bat, Asier Toto. Eta, beste bariko bat hemen. Gogotxu zuen ekarri duzu esan sorpresak, nik gaur ez dut ezer ekarri prepaute, da entzunguz. Ia zer egarten duzuen. Entzunguz. Da, Asier, bigarren bat badeku. Asier, bi. Bate mikrofono atzien da bilen Asier, eta bestie, tekniko, soinu maizen atzien, dauen Asier. Arratzala Asier bi, bale? Arratza iluntzeon. Asier bi. Ala negarri. Nungo azazuba. Ni nungoena zen, komplikau da espliketiak izan. Errekakue, bertakue. Ni naz... Multicultural eta multinazional. Niri xorretan adauta bain jostia.
Isortan Durangarra eta Durangon Isortarra. Hori da, Isortan sekula boskarik bota ez dagoen Isortarra. Da Lekitxon, Asier? Lekitxon Durangarra. Jo, bello zerrengo zia, No, Lekitxon igual Lekitxarra. Ez. Ez da pentsa bez. Eta, Ander, maizien be, badeku, Beste bat, bai? Beste añadido bat. Eta nor da beste añadido, Arraro iten jata horrelako talde baten Jon bakarra izetie, baina bueno. Ja, normalien Jon gehiengoen Jon izenak zelako liba, inbazina. Jon Rekal beste egun bat, gaur tarte bari bakarrik lekuz kanpoko komentari zue botetako asmotan etorri naz. Hori bebierda. Da sorpresan zai, zube bai. Sorpresan zai, zube bai. Bai, ni moduen. Hori da. Ni gaur gabon zerretan moduen, amesa puesta. A ver zer da ben. Claro. Eta teknikoek izten mozten nik hemen eskuendeken katxarri moizu volumen pizkat. Motezu? Ja, ba. Ez, ondino ez. Moizu, topera, bilorri pari. Dale. Ai, Dios. Ostra. Ai, Dios. Bueno, holan ez du engu bestera batera. Mikrofonen. Analogiko. Urte Gaur egun espezialako gaur. Urte askotarako Gure irrati honetan dobleti edeko. Belarritik. Bai. Ez da urteko buru berdine betetan, baina gure irratiko pertsonak bik beten da ez urtiek gaur urriak bat eta sorpresa moduen. Zoritxonak bai gure maizen jarrike tekniko lanetan agien Asierri. Zoritxonak Asier. Eta irati eraiti hori bebai, ez da gure artien. Gaur piperrein josku Samik Laizlata, baina Urti egilata itxino. Beste lamatzueki ez. Eta, bueno, homenaje txiki bat, merezio zu eta. Hori abizetan. Eskerrik asko. Txenek izan hori, zoritxon duen, ganera, danen aurrien publikoen zuzenien. Esto este bidali bere betiko bidizuebez. Claro, tengo bidizu. Osea, baina berriztu dut, Bai, joder, ba, ber. Ipinio dukaera, 2000 Eskerrik asko, ekipoa. Zorionak eta musu bat zuentzako eta zuentzako. Etxa, no mata mio, telefono ez egiten da. Auto bien ipinike. Fonduen, zorionak. Bai, eta, bueno, zorionak emon da. Zein duen gitxi haurik merezi ez, zuk ez iratik. Eta guk beste gozateko hemen aiketzeko. Aurrekutan esan dugu, astion hasiko zala, lehiaketa bat. Guk parte hartzen duen lehiaketa bat. Leixiarkideok parte hartzen duen lehiaketa bat. Bai. Bai, astien 7 egunetan, zure minutu txue, edo, bueno, batzu minutu baino gehiaguko tartetxu hartzen da, 10 galderako sorta bati erantzun emoteko, eta horrek izenadeko, egunean behin lehiaketa izenadeko. Edo, kakaldi jokaldi, bai, izeneke. Kakaldi jokaldi, bai. Komuneko tasan, jolazteko. Hori, Dios, zelako zena, Jesus. Kompetentziteko moduen bada, Bai. Bai, taldi hor dau, Lexiarretiko taldi, espasos barruen laster bialdu gehiatzu link zube talde horretara gehitzeko. Eta normalien guk esaten izan dugu, zein dan ranking, osan doien egoeri momentu honetan. Bueno, bai gure arteka ja lanin ipini dugu, hortxe da bidontxe ranking eslan daben begitzen, nik ez dut horretako aukerarik eukin. Nik esan bihot, jolastu nahuela, atara nauen beratzi bat usteot, eta pentsa nauen goizien ibiliko nintzela, baina... Baju, ez da? Etxeita hortik bizan, Potolo da bil. Bederatzi bat eta bakarrik... Karo. Ez da bari. Beratzi egunero. Beratzi egunero. Hau joku hau ez da 2 eguneri pein, da, egunea mein, ez? Partido. Bueno, hemen deket. Atara dut diztie. Eskuendeko zueta, venga, lehenenko batzuk komenteixuz, lehenenko bostak adibidez. Lehenenko bostak komenteko adibidez, bai. Hori da. Honenak orduen. Atzetik hasiko gara, bosgarrenien, trapatapatan. Top 5. Martxel deko. Martxel mitiko bat izan, ez? Bai. Bete hartzan. Ojo, no Martxel. Orangutan bateko, argazki moduen. Ez dakik gutxe Martxel lan. The only one. Goramutan badek. Zure arpexerak ustera Leixiar irratiko estudizioen, eta nosan esateko. Guruzunien, hemen elkarrezketa bat, eukoz, Martxel. Aurrera indegun, laugarren postuen, Olatz. Ze Olatz, ez dakik Olatz. Olatz behain badauz. Ez dakik Olatz, soluzenak Olatz. Entzuten badau Olatz, bieldu ditzela gure zenbakire... Bueno, abizena. Izortarrak izenik eta bertoza ayu dagoela jakin je, ino. Bueno, bizarrero etzi entzuten badau. Vale. Bieldu ditzela, jan ordan. Venga, va. Hirugarren postuen, Mikel. Mikel B. Apa, tamborrak berando metu da, be? Asi,
Bueno, aurrengorako ipina bizinak. Mikel, vale, Mikel. Junta morra emoten, a ver. Venga, bardin da. Eta podiumeko bigarren postuen. Ojo, igual hor nago, Lehenengo gantzaili, Richard Alberti. Tamborra gamaitu arte itxan, edo. Barkatu guztizu, ez que arrozo tekniko edila eta ez teknik entzute tamborrik. Entusiasmo. Barkatu guztizu, entzuliok. Abisau zuek, akabetan dinien, bai? Vale. Venga, ba. Eta lehenengo postuen... Irabazle, Mitiko eta mitiko... Berriro? Lier Rosetta. Lier Rosetta, hemen egin torri zan, bere tekniki kontauzkun, eta, bueno, kutsuetan dau, onio jarraitzen dago kutsuetan. Hortan galdunaz. Teknika bat dau? Bai, bueno, ez dakit zein zentzan, aboleo etxen dauela esauzkun, baina hori, bueno, usurra. Berak esan nahiko errez dekozela, saikatzen dauzela galderak, ditxigura bera badakizela paisi bat ikusten da oso errez identifiketan nahi dau, nik barri duzen got, izo horretan toko jaten egunien faiau binaben. Jo, gambo horik pekatu duk, Ez que, kampo futbol bi. Gero bigarren aldun dagoen pentsatzen nire, kauin. Kauin amar. Honek txarrize kampo futbola deki, kauini. Ese con guan. Bai, que fuerte. Dauzi, zinda gure sailkapena. Bale, lehenengo bostak badakigu zeintzu dien, egunean behin gure lehiak eta txuen, bueno, gure lehiak eta txuen ez, gure... Bueno, gure ez da, baina gure ino ez. Gure taldeko lehiak eta txuen, hor da bai. Bai, egunean behin guk sortu bendun, da fuera. Toma por saco. Esan egin. Bueno, nik gure koneukez, gauza bat esan albadot, animau... Bai. Animau gure entzuliak parte hartzen, ze 50 parteitik, 50 bakarrik hartu du parte. Ja, ez que nik akorda benintzen egin, eta nik esan eben ganea, pasan hastien, Astelerin hasten sala. Ni pebei magarreko gaztu baina. Bai, bueno. Uste notifikazio ekin dutela mobiletik, orden, esposte goratzen, kale. Bai, kale. Baina, bueno, beste gozatxoa beha iketzeko badeko esan dugu, Samuel Giruen gauzela, neke, oin musika gitzi entzuten dan, gure berbie beneiko alaize da, baina udazken kulturala, antolatu haben jai batzordiek, eta beste eragile gatzupe, egiz esan, COVID egoera dinoen ez, jairik ezin da ospatu, ezin da txupinik bota, ezin da olakorik egin, baina, antolatu da bez, gauza ezberdin asko, esan dugu moduen, oin, sortziretan puntuen hasi da bertzolaritzen saiue, plazan bertan, eta bizkat, bai, txaluk itzuten ekan buen, plaza onduen gauz, guk kasti gaute gauz, bertzorik behezin entzun, baina zuek sari gure lehenengoko arrazoie, zueri mongotu dana. Eta bertzo saio einok grabaua dago entzungo gu, horri zurizen edo auskolo, bateak ikun. Seguramente entzuteko aukera duko dugu. Eta bizar larun bat aurriak bi, arratzaldeko zeiretan, Mikel eta Esti Marquezen kontzertu ekingo gu. Beratziretan, Adar eta Leiotikan, kontzertu izango da hori, beha? Ajar da, bai. Hori, Holan da? Takit. Debi badauz, baina, gero, nik... Hori da bustidura. Euskeraz nik, de bat mutu bihurtzen dut, atxe moduen. Baina hori bustidura da, ajar. Bustidura. Nik DJ eta olako gauzak, bai, ulertzen da, jo. Maite, ajar, da bustidura. Horrek bermioko edia, zik, galdetuko txau, ia zelan. Ajar, bermiotarra dia. Betxu, kulturio gutxe zer dan, hemen udazken kulturalien kulturio ekipi da. Eta esan doa moduen beratziretan, Ajar eta Leiotikan, horri zingo da kontzertu, Urriak iru igandien bez, ere esan amongo dabe, sordu atalaren gitziten, izorretako dantzarizek. Lehenengo, sustu bat urtetan diela plazara. Kri. Eta, harin jautik, arroza irrati libreen sareko genti be bertan egongo da, batzarra okingu... Eso baina hori ez dago nire bihar, hori gure arteko gauzi da, eta hortik sozial urtean bada, zuek horren barri ukingo duzu, Bai, egiz esan arroza sareko oigarren urtearen adanez, gauzatxoak datoz. Bai, etorriko da, eta gure herrire sozer urbilduko da. Eta urriak iru, astu barik, domekie, arratzaldeko bostetan, osengo keda dutala saio estelarra edo sarrerak harinen agortu dien saio, Pirritx Porrotx eta Mari Mototx. Txaurrak ikusizuna. Urtero izieten da, saiorik, zelan zan, jente txuena, ero. Bai, exagerau. Solicitauen, ezta? Bai, baina, bueno, harinan inesango taz hortik aurrera deko gauzape, bai? Ez da hori gandunetan amatuko, udazken kulturala,
luzetuko dalako, ez dela San Miguel jaizetan epe horretan finkatuko bakarrik, eta urriak 7 osteguna, zeitan bingo tombola askondon egongo da, eta 7 jarrietan Iñaki Uribe izango soinu joleren emanaldia. Aupa Iñaki. Iñaki, betiko Iñaki gure floristeruen... Soinu jole pintzen dau. Soinu joleren emanaldia. Akordeoia joten dau. Oh, terokotxe. Soinue akordeoia da. Akordeoia soinue da bai. Bai, soinu txikize edo izango akordoi diatoniko izango zen, trikitize, gaur egun ezagutzen dugu. Trikitize, bale. Hori da. Eta urriak 8 ostirala, beratzietan pelota partiduek. Bai. Urriak 11 ordu bizitara nekazaritza eta artisago azoka egongo da. Urriak 16 larumata. Baina bukatzen die jaionek. Ondareko jardunaldiak egongo die. Aurten ez jaiak, zer? Baina udazken kulturala da, ez? Orden negura arte luzetuko da, fenomeno. Karo. Eta ondareko jardunaldiak egongo die, eta uso eskolei esker hezkuntza guztion eskura. Eta bar, gero bostetatik 7 erakusketa gongo da. Opa gure pregoneru, Bai, denbora luzetzen doi eta labur esatik gureko nuke. Eta azkenengoz, hilea amaitzeko, hileko azkenengo ekintzen dutan. Urriak 17 igandea, 9:00 herrikiroilak frontoien egongo die, ikusi herrikirolak, bizi herrikirolak. 11:00 ordu bizetara erakusketa, barrido erakusketa. Eta 12:00 hitzaldia. Bueno, eta azaruen zer de gogoa, gambo? Eta hainba sorpresa, bai. Eta azaruen sorpresak egongo die, bai. Eta badakizu, bertara gertuatu nahi duzuenak, emaiez edo guru zuen egunin bertan lekurik badau, ekusu hartarti egoteko. Eta, sarreria agurrezateko, gure gaurko sarreroni agurrezateko, omenalditxo bat. Se pasan hastien zenduzan, landakan da, pandero jole ezagunetan dize. Tristura galanta guretzako, ganea lajata landakan da trikitilari saioen ekarri genduzen, lehenengo saioen ganera. Eta horrek izan die Euskal Herrizen trikitizako ikur. Trikitizari tradizionetik urrengora saltorako maisu eta horretan lanien dituzienak. Zike beste barik entzun daigun eroen pieza bat, eta hau palandakan da, zuen familiari eta inguruko dan hori. Trikitilaria gera Euskal Herrian sortua, batez ere Bizkaia eta Gipuzkoako frutua. Naiz urte batzutan egon pixka bat atzeratua, berriro zorionian gaude indarra hartua. Pandero eskutan da bizkiguna, hoien bidez gozatu nahi inguruan dauzkaguna. Inoz aiton baia mona dantzan jartzen dakiguna, gugera tristura danak guzatu nahi dituguna. Apaisa deitzen zioten lehen infernuko auspua, aspaldiko ezaera baina ez daukat astua. Orain garbia dala eta jende gehien apostua, hau bertako gauza dugu ez da inori ostua. Orain ele izan Josea ere ontzat hartzen dute, herrimeza dira nian inoiz deitutzen digute. Gure soinuaren ontzan hori egingo jokaute, hangoikua berak ere tristurarik ez du maite.
Momentu itxelak. Herrigintzaren ikurren herri batean, ezkertiarra bertzale, beti pankartapean, 2010an lehen gazte ginenan, hipotekak handitu. Bizitza ez dira momentuak, baizik eta momentu itxelak. Bueno, hau zer, entzute zue... Zentzuten duzu amendik? Izezau baina. Txapliguek, pero... Txapliguek! Volanderak, baina segunetako txapliguek. Zuziriek. Alright, que San Miguel! Opa, Montoy jota tiene txapliguek. Oso ondo. Iketzu zein hartzen. Gogoratzen ipiniotzeto neri zera, zeitik titulu ez, ja bi urte ez teko guzela txapliguek. Jo, Penny. Ya lo creo. Urte bi, ja. Penia. Ya lo creo. Txakurrek eskertu dabe, Bueno. Ganera, txapligo... Txakurrek etxik izan. Txapligo bat bez. Txapligo bat bez. Zai egon gara, Hori da. igez egon ginen da urten bebai, eta txapligo puta bestu entzun. Hori da. Tristi da, bako txapela aldetik bezbotati, Eta ganorazko bespera bat ez teko gune. Bueno, bakit aurten bat batzuk zeo zer egin dozuela. Parranda atxore madre. Gaztetxe da zabalik egon da. Parrandi bai, baina txapligo Batzuk hemen arpeizka zepina. Txapligo egitxe. Txapligo gitxi, parrandi bai, baina. Txapligo egitxe. Bueno, nik pentsabot, ja que San Migueletan, bueno, parkatu, udazken kulturalien, Desfase kultural. sartute gauzela topera, ba, bispera barriro bizitzie, aurten. Oh. Jo, melankoliko. Orduen, engot programazio oso ondo irakurri duzu lehen Ander. Labur ganera. Labur ganera. Baina, pizkat, biziko dugu barriro bizperako sentsazioa. Ari topekak. Osea, esango zu, gaur besperi izango basa moduen? Gaur besperi izango basa moduen. Wow. Oin. 10 minututan, pizkat... Venga, ba. Pizkat engogu zera. Eta lehenengo izetezan txapliguek, ez? Ba, txapliguek bakizue, badanok Montoie... Camiseta, gente pilo bat juntetan sala bertan, eta... Bako txabelante gizien jai eskatu. Hori da. Jai eskatu, pirain eskolatik, ara joen, de repente kamisetak erosi bebai gazta asambladako kamiseta, pañeluek... Hori ez da falta bizen, bezigez, lote guztize, baina. Eskerrak Merchandise baina deja vu egun honetan gogoratzen egun izango zen lote guztize erosten zana, ez? Bai, ez? Kamisetie, pañelu eta azkaize. Lot. Eta bueno, bai. Apasir, bai, zure tarti da, bai. Azai berbaiten, da nire apunti behitzen egonaz. Bueno, eta orduen, txapliguen ostien zer retorten zan? Muskor, zer retorten zan? Boti ipinki. Poteu, dultzaineruek, eta... Honek, burua berotzen hasteko, honek ipinki. Hori da. Baina, lehen, bueno, esaten duzu dultzaineruek, ostia, saratie eta hau da bestie, baina nik faltan botetan duaz. Dultzainero batzuk, kaletik, ambientie, poteue hartu, poti hartu, taberna barruen sartu dultzaineroik esentzuteko, bueno, hori guztiz, ez? Azken aldizen bai buruan dizek eta erraldoik etorten ziren, da, bueno, kriston zerak eite, ez? Eta, bueno, ba, dultzaineroik entzuten ginu zen, poteu egiten ginu, luzie, txakolinetara, zerbezetara, bueno, postasune kaletik, eta gero, zetorten zan? Boti ipinki. Bueno, boti harin jau. Ja, ordureko. Ikusen txupina zu orduko ja bote asko ipinki. Berrire ipinki. Armosuek eta alako izte ditak. Baina, ostien zetorten zan. Gogatzen zaie? Ba, triste, esan dugu, poteo mentu da plazako bidei, ez? Eta, beti berandu gainera. Beti berandu, hori... Baskatzeko. Egiz esan 5 euroko menu batein izena beti, pizka karua, pizka merkeo, baina, bueno. Aukeri egoten zan, ba, moskortzeko oso ondo, eta... bueno. Con alevosía y premeditación. Eskorretako izan. Alkolari apologia beti. Gu bestelan ez ginen etorriko plaza, bueno. Lotzabako hori. Lotzabakuen. Eta plazan, venga. Eta plazan, bueno.
Eta plazan gauzia, eta, bueno, gauz bazkaltzen, eta, bueno, hori, trago batzuk hartu, ez dakiz zer, eta gero derrepente etorten zan inflexio punto bat. Bai, agertzen abarkaz daiketzaz da. Agertzen zen hau, derrepente... Corte de digestión. Baten badantzariz jantzile, derrepente bat esateot zuen, venga, hasier, etorri, plaza erdiko zera utzitzen, dana zikin, hau da beste, bueno. Zulo puti hori. Bai, zulo puti hori. Eta bueno. Barru bere lapoiako kamisetia. Bai. Eta joten ginen frontoire Doninatxa bajatzen, ez? Eta Doninatxa bajatzen egoten ginenien, jazten ziren entzuten kanpaiek, ez? Eta... Dingili, dangala. Ostras. Prepárate, Garrido, cabroiek, Eta... Kanpaiek eta zelan ez, gure gidari abarka zor. Leto! Igual txiko ititu! Zelako nostalgizi, Uliek pente. Este gauza zupe, bai. ¡Hola, San Miguela! ¡Hola, San Miguela! Bueno, eta holan azten zien gure jaisek. Aurreko asteburuan bejuerri botatako tekine, baina horrazten zien. San Miguel egun horrezen amaitzen. Ez, baina horrazten zien, danak txalok eta san pizkate emozinu, ez? Zaitik, Doninatxa egon hostien, etorten zien, guk hain presiatu deko guzen, dantzarizek, ez da? Bueno, eta kanpaie... Dengili. Eta gero etorten zien, dantzarizek, azten zien dantzaile, bueno, plaziet opera, oin ikusten iztogune. Laster... Eta, bueno, dantzarizek ikusten gelditzen ginen danok, ez? Pizkat, bueno, abertzenalita bien dantza, lehengo egune... Bai, batzuk lehengo filan, bestatzu txosnan. Hori da. Beso bat barran, da bestie, dantzaizek. Baitu, hamen datoz dantzaizek. Opa, piko! Opa, Mikelatz, hamen dantzaizek, jode. Lago txistu joli, Txistu joli, arra. Baitu, zema jente entzuten da txilinek eta historizak. Elegant. Hamen be, no se peñen txapligoa botetan zan, da bestie... Da, bueno, dantzaiken zan. Dantzain hostien, gelditzen ginen hor batzuk, trago batzuk joten, barriro. Zengu ez dela da. Bai, txosnie da, jai batzordeko txosnan, afaldu bertan, luntxe goten zan, dantzarizek afaiten joten ziren. Hori da. Bokaio berezi batzuk hartu. Inoz buenas ni, dantzarekin bai sekulo. Bai, ez da. Eta bueno, eta hor bokaio ejan, trago batzuk hartu, eta gero zetorten zan. Luartz. Efectivamente. Luartz etorten zan. No falla. Eta Luartzekin, bueno, pasan azte kantetan. Korro erraldoi bat, plaza arditzen, Beste txosnan. Kambio, beste txosnan begire, Dantzan ingure baina ezin, lotziaz. Kornerra beti, korner. Eta honekin amaitzen ginen. Bueno, honekin edo... Honekin ez, baina, bueno, holako abestizekin. Eta holan txik. Gero inoz horra gertu da, baten motosierriaz, eta lako historizak egon di. Bai, bueno, eta gero horra amaitzen ginen gero musikie, etorten Santxosnako musikie, baten batzun kexak, eta bueno. Eta batzu ja, San Miguel egunaz solapeta bien, ez? Hori da, pasakaileaz, elegante. Hori, baten batzuk bai, dantzarizek etorte da ikusten jabe, bai, esan da, hostia, nuna, de repente txosnia zabaltzen barrio tortilla patata, eta esaten zinen, ja gelditzen naz, eta trago bat hartzo ya de paso. Alkate jefe de filas da, me cago, Dios, se pasa. Bai, hostia, Alkati, Pauna, el que madruga. Jefe de filas, Alkati. Alkatiri saludo golako moskorrar peixas, da, jazta. Eta elegante. Eta gure izen dut, bi urte hostien, San Miguel Vesperie barriro pizkat zera etortie, laixerretiko entzulina. Nik asier zamitzunetan nostalgizi piztu izin doztezule, eta... Eskerra. Oioi, purri eta guzti. Gozatu inote, tartia, Eta horrekin amaitzen da Vesperie. Eta bueno, gero datozen jai guztize, baina bueno, ondino falta jaku guri bai udazken kulturala. Nik esan du moden egitaro laburre dau. Notik amaz aspiraino, Jesus, Maria eta Jose, zer da. Eta hori... Dosifikaute. Eta horrekin amaituko tapur bat. Oso ondo, hasi. Bestelan San Miguelak kontau eskero. Falta bota izin dugu San Migueletako asunto guztiak. Bueno, nik otarte amaizeko honeziko da goratzi gure jaitxek, ezta? Bai, hori da. Agora San Miguel. Gora San Miguel. Venga, egun topa. Venga.
Hau ez da San Miguel, Elizaren zaizutan itraka, tra, flipatzen, alkararakatzen, dakora pilatzen, nolako lanak askatzen. Gogoratzen, osoa beratzen, motorrak baino ere gehiago gerotzen, bioka borratzen, ez ginen banatzen, ez altzera gogoratzen. 80 bueltan gazte ginenak, manifen belaunaldi militanteenak, herrigintzaren ikurren herri batean, ezkertiarra bertzalen beti pankartapean, 2010ean lehen gazte ginenak, hipoteka janditu ideal gehienak, izan dako azarro, ahoetan hitzak gainez, ezkertiarra bertzalen, bai baina orainez, nik zurekin egon nahi nuen baina, zu nirekin ez. Nik zurekin egon nahi nuen baina, zu nirekin ez. Gogoratzen, elizaren ertzen zutan itraka, tra, flipatzen, alkararakatzen, dakora pilatzen, nolako lanak askatzen. Gogoratzen, auzoa beratzen, motorrak baino ere gehiago berotzen, bioka morratzen, ez ginen banatzen, ez altzera gogoratzen. Bat aldatu diren gauzak kamarada, ia zeldu nintzen ni Venezuelara, denbora iesean, beti besteen etxean, tazu hauten sartu zara, eusko jaurlaritzara, aurpegi zaldatu dezu albaitarinen, erradikala zena, funtzionari finen, guztiak du ordaina, gatu gaituzu baina, zuk nahi ez baduzu ere, darikoa zinen, nik zurekin egon nahi nuen baina, zu nirekin ez. Nik zurekin egon nahi nuen baina, zu nirekin ez. Nik zurekin egon nahi nuen baina, zu nirekin ez. Nik zurekin egin nahi nuen baina, zu nirekin ez. Gogoratzen, elizaren atzen, zutan itraka, tra, flipatzen, alkararakatzen, dakora pilatzen, nolako lanak askatzen. Gogoratzen, osoa beratzen, motorak baino ere gehiago berotzen, bioka morratzen, ez ginen banatzen, ez altzera gogoratzen. Gogoratzen, elizaren atzen, zutan itraka, tra, flipatzen, alkararakatzen, dakora pilatzen, nolako lanak askatzen. Gogoratzen, auzoa beratzen, motorrak baino ere gehiago berotzen, bioka morratzen, ez ginen banatzen, ez altzera gogoratzen. Gogoratzen, elizaren atzen, gogoratzen, elizaren atzen, gogoratzen, elizaren atzen, zutan itraka, tra, flipatzen, alkararakatzen, dakora pilatzen, nolako lanak askatzen. Gogoratzen, auzoa beratzen, motorrak baino ere. Aitor Bekatari. Gaur, atxeterik ez plataformako txapu. Haupa entzuliok, hemen gauz gure konfesionari zuegaz, gure Aitor Bekatari tarte honegaz, elkarrizketa tarte honegaz, eta gaurkuen telefonuen beste aldien deku esan du moduen atxondoko atxeterik ez plataformako txapu. Haupa txapu, arratsaldeon. Eta bai, arratsaldeon, bai. Arratsaldeon, eskerrik asko gure Laizia irrati honetan egotiarren eta zure hitzak eta gugaz konpartitziarren.
Eta, bueno, gure Aitor Pekatari honegaz, gure elgarrizketa honegaz hasteko, aipatzeko HT-rik ez plataformi hori Euskal Herri mailako plataforma bat dela, HT proiektuen kontrakue. Da, HT abiadura handiko tren hau 2005 sortutako proiektu bat da, eta berez Bilbo Gasteiz eta Donosti lotzeko asmuegaz sorturiku, ezta? Zuzen abil, Txapu? Bueno, bai, igual denbora aldetik zarra da, gurotesan proiektu bera, hasi 1987 hasi zen urtetan apurra proiektu, eta larogeta beratzi zen, 1989 zen argitaratu ebien esan daigun apurra proiektu, eta bueno, hori bai, gero obrak hasi eta bai hori 2006 urbinan hasi zen lehenengo puntu izen zen, baina bai, HT proiektu aspaldiko gauza bada, eta burrukipe bai gora bera asko izan dituz, baina burrukipe 30 urte baino. 30 urte hori zin daurrengo galderi, no sortu zen, HT-rik ez plataforma hau? Bueno, aldaketa asko egon diez bai, bere denboran hasi izan apur bat HT-en aurkako asamblea izan zen, 96 sortu zen, eta gero 2001 ez bana zerratzen, HT gelditu elkarlana sortu zen bai, apur bat HT-en aurkako asamblea da, sindikatuek, baserritarrako lan jente gehiago plataforma moduen, eta bueno, gero bere HT-en aurkako asamblea da lagai eban 2010 edo lan uste 2010-2011, eta bueno, gero elkarlana bai olako bajoitxo bat izan da, eta gero apur bat oin esan daigun oin geratzen dizela talde soltiek. Esan daigun apur bat Euskal Herri mailan, herri ezberdinetan talde soltiek dauzela, ez da olako sare oin saiatu gara kanpadakin hori sare etxen apurra, baina bueno, oin esan daigun azken hamarkadan gutxi gora bera talde solti dauzela ikur ezberdinetan. Nafarroa nahiko forte dabi, Arabako alde batzutan bai, eta guga hemen Durangaldetik da, atzondo hasi zen apur bat olan, eta saiatzen gabiz, badino Durango elorrizio eta dan apur bat. Hori, berez be HT-rik ez plataformi, beste herrizitara be zabaltzi, ezta? Bertan, bertako herriko gentie be, bultzadatzu emonde izen, ezta? Bai, hori da, apur bat, atzondo sortu zen, indela 4 urte igual, gero apur bat, konfinamientuen hasi zen obrak eta hori baina apur bat alina hasi zen jente atzondo pasi ginen atzondo inguruko jente bat zen, eta baina be jente bai den multzo bat euen, elortzen be bai, eta gero hori kanpada eta gero lortu gune dabe bai apur bat hori zaretu engendun gehitxua horre hiruerrizek, eta hori lortu dabe bai, kanpada eta gero olako beste txispatxo bat hori zure aberre barri do pizten dan, eta lortu dabe bai Durangone talde txoa sortzie. Ondo. Eta, hor gabiz apur bat, oin Durangain leman zelan landu eta estrategia eta metodologia barrizek eta haiten, eta txarrak eta haiten, eta apur bat estrategia berri bati. Ondo, basabizi ebierri norduen apurke. Gero ingu berba, akampadien inguruen eta, ze harintxu hau, gurugu apur bat, zuen ikuspegize edo zabaltzi, ez? Ja, irrati honen bitartez, bakigu, abiadura handiko trenan proiektue hor dauela, ez? Eta badauz bi hildo, gobernutik botna bien mesue edo da, hori, berez proiektu hau, herrizientzako dala, ez? Gero herriziek erabili da izen, eta gero badau beste hildo bat, interes ekonomikuetatik abiatute, herrizien herrizieri kalte egin dotziela, ez? Hauren benefizio ekonomiku gaitik, ez? Zein da zuen ikuspuntu HT proiektuen inguruen, holan modu generalien? Bai, luzi izango zen, baina, lan labur bilditzeko, HT-en impactue, bai ekologikoki oso handiz izango da, bai ekonomikoki, kriston gastu izango da, eta sozialki bai eragin dauen gauza guztiepe bai eragin oso handiz izan da, zenbat baserri bota da biestan, nekazalguniek eta purtu, zatitxu, mendizek, eta, esan daigun beti jorratu da, hori apur bat ikuspuntu horretatik, ez, bai ekologiko behiten kalte ekologikoe, ekonomikoe, dan gasto increíble, zidu izugarrezko gasto edala, eta gero sozialki behar egiten da guztit. Ez apur bat horre hiru heldu lotute, apur bat hori gero klaru dauna ez dala beharrezko ez. Haure badakizie, da proiektu bat ondela 30 urte sortu zala, bere denboran igual, bombo haukinekan haurentzako lan oso beharrezko zala Europakin lotxeko, ez dakidea, baina, argi ikusi da denborakin ez dala obra bat, leku askotan, ez da lehen ezuk esan duzu moduen, hau da Donosti Bilbota Gasteiz lehortzeko, baina gero apur da esan Europatik eta lotzeko, baina leku askotan ez da hau obra hau hemen moduen hain zelan da, hain baliogarritxat emoten, ez da hotzi importantzia emoten da leku askotan atxeratuen jabe eta ez dutzi atzeteri hori. Hemen ez da Euskal Herrien beti egon da olako diru gozera bai, partido politiko batzune aldetik, eta hemen hor jarraitzen dabe, naiz eta jakin ez toila izinora jungo, baina, hor jarraitzen dabe, haurentzako, konstruktora batzu dirue banatzen dabe,
partide batzute bai, apur bat olauren negozizuela, ez? Beti esan duzun herrien ez da. Hori, ez, hauren interestatik abiatutako proiektu bada, ez, hauren interes ekonomiko eta sozialetatik abiatute, baina ez da herrizek eskatu dauen proiektu bat, berez, ez da? Ez, hori da, herrizek inungo da inposatu den jozkuen proiektu bat, aziratik, gure esan, ja, beti egon da desinformazioa, beti egon da aurrera gure dabe proiektu askoen, eta bardinaki aurretik norpa ipinen dabe, bai. Bardinaki amalurre, bardinaki pertsonak, baserrizek, herriko gauza, antzinako gauza, bardinak idana, bakarrekin da diru goze bat dekie, eta, bueno, horren kontra bebegiz esan, gatza izeten da beti goikuen kontra burrukatziez, eta nadeki alde, baina, bueno, guke beti animau dugu, hau dala olako gauza bat, kontran biakola, ez? Ez da inora, danon kontrarako, danon txarrerako dala, uret esan, onerako igual izin alda, aberatzen alderako, enpresari zuen alderako, baina niko lan ez dut ikusten hain onura izango da nik aurentzako, zen bia tren bat egin bada, egin da bienen bai, ez da defizitarizu izango dela, eta bakarri dotzen dauela, Donostitik Bilbora, zenba jente juten da egunien, eta holan danokalko dau, ez, bai, badabiz, bai, jolazten apur bat dituen, sarre prezizuaz, lehen oso karu izetan, jente eskejetako eta hori, merketu injabila esan dabe, baina ez dakit, hor da bizapurra proiektu jolazten da, jente asko lazten. Bai. Da, ganera be, aipatu zu txapu, baserri eta botada bezala, oker espan hau, astion izen da, Irazola usoko zubize be botain jabie, bertan be ausokidien babes ikaragarrez egon zan, ni be bertatik pasau nintzen, bierrera bidien, dan egon zan ausokidiek eta agentian egon zan goizeko ordu txikitatik, arratsalde arte, gaber arte, babesa emoten, orokorrien, zuek plataforma, atxeterik ez plataforma moduen, babestute sentitzen zari herrizien aldetik, babesa sentitzen dozue? Bai, parte handi baten bai. Lehen esan dute moduen, burruki denbora asko daru ez, 30 urteko burruka bat da, eta, bere gora berak izan ditu ez, baina, bai ikusten dule gauzak egiten du zenien eta herrizetan eta bai atzondon, bai hori jente herrizen gantzune dau, da herri gehienak kontra dau ez, atzondon adide, bere momentuen izan referendun ebe bai, ez esko borobi urten zan bai, eta bai ikusten dule, momentu asko aldatu diezela, ez? Bai Euskal Herri mailan generalien kale gidue, burruka mugimendu sozialen burruka hori asko aldatu da bai, kaleko gidue bai asko aldatu da. Eta, gu saiatzen gabiz, apur bat aldaketa honekin bai gupa aldatzen beste metodologia batzuk eta lantzen eta lan, baina, respaldu bai ikusten dule jentiena, bai ikusten dugu apur bat egiz esan, kantzantzi zuen ekie, eta apur bat, urte asko diez, eta bai ikusten dule jentien apur bat inguruen desesperazio apur bat, ez? Bai ikusten leku askotan ja aurrak hasi diezela, eta, hasi bai, baina guretezaron aurrik ez da behin, uneko iruro goizek ez da behin, adibidez herri batzuten, Durangon ikusten da ja esan los hostia gain jedau, baina da bina da bakarri eta pilarrak eta jarri goiko hori, baina enkaterna izan guztiek, gauza asko dekizela iteko, ez? Eta igual lugara apur bat, bai olako, ez dakit, desesperazio, edo jentia apur bat, hauen goingo dabe, eta apur bat, olako itxikera batera, ez? Baina, gauza egiten dugu zenien eta holan, bai ikusten dugule enten erantzuna. Igual ez lehenko momentuen lehen atzete buruka Durangaldien hain pilpilien eguen, 2006, 2010, zorro obrak hasi zienien, hor beste giro bat eguen ez, baina oin da, denboriek eta egori bai aldatu egin jau, eta baina bai ikusten dule, gauzak egiten duzu nien jentie kontra dagoela, proiektu honen kontra. Bai. Da ganera, babesan gai honegaz lotute, lehen aipatu duzu moduen, hasieran aipatu duzu moduen, akampadie behin zainuen, bertan atxondon, nidak idala, izin zan orako ekitaldi izugarri bat, bertaratu zan hainbat persona, hauren babesa emotera, eta apur bat dinamika horretan sartzen. Zuek plataforma moduen, zelan baloretan dozue, egin zan akampadie atxondon? Egin gendun, gero balorazioa asamblada behin gendun, apur bat horrebili ginen talde motor redor, apur bat, lorrioa bagino eta atxondoko jentie, organizazioen zan dengun hiru herri horiek egon ginen, naiz eta gero kanpoko beste laguntza batzuk egon, baina apur bat asamblada motor moduen horrek egon ginen, da balorazio oso positibo izan zen, guretzan, hobetzeko gauzak, gauza teknikoak eta kanpadako gauzak hobetzeko, baina gero más o menos nahi gendu zen helburuek lortu ziren. Guretzan ekonomiko, batez de konezenek iguzelan jongo zan dena, ekonomikoki nahi kondu urten zan, eta gero beste parte batetik bai intentzio zen apur bat Durangalde zaretxie, eta gero Durangalde ez batera bai Euskal Herri maila zaretxie bai,
horregon zan apur bat eskakizun bat, ere bai, Euskal Herri mailatik, bueno, Atxondo izen dela aurentzako pilar bat moduen, Atxondo, izen da azkenengo lekue obrak hasi diezena, arrazoi ezberdinak gati, momentuen udaletxiek nahiko presinio sartu ban, eta legalki gauza asko egin bazan obri atzeratzeko, eta, Atxondo izen da, igual azken leku apur bat, jentintzat Euskal Herri mailan izen da punto bat, como oasi bat moduen, oinartez hasi beste lekuetan obrak hasi ziren, eta, horregaitik erabaki izan apur bat horregon ginen, esan genuen, momentu da igual apur bat hori zue barrio pisteko, eta bere lortzen dugun, eta, egiz esan, nahiko harrera oso hona egon zen Euskal Herri mailan, Euskal Herri mailan, eta gero bai lortu diesela gauza batzuk nahiko positibo. Dauzen talde txoiek elkartu, esautu jentie, eta, ingabiz apurra balen esaten, bai metodologia dinamika berriz sortzeko asumuak duran kaldien, eta bai Euskal Herri mailan, bai lortu dan apurra guzti hau zaretxie, eta, oinaziko gara apurra gauzak pausuz, metodologia ezberdinekin eta hori apurra, baina egiz esan oso positibo izan, da naiz eta organizazioen ebile ginen jente asko, oso gorra izen zen, jatekue, lana ondo lotzi, eta lan guke asko ez ginen disfruta, ez ginen asko disfruta esan daigun, baina, oso positibo izen zen, nahi zien helburuek lortu ziren. Da, ipatu dozu, zuen helburuetariko bat, izin dela apur bat, Durangaldien, edo, Euskal Herri mailan, HT-rik edo HT-en kontrako plataformia, apur bat, esaretzi herri desberdinetan, Torkizunerako, beste helburu posiblerik edo ikusten dozue, ala zelan ikusten dozue zuen helburu hurbila? Elburu urbilena izen zen apur bat hori, zaretxi apur bat hori, eta barrido piztie grin hori, borroka grin hori, atzeti hori nioin bari dauela, geratu leikela, eta, apur bat nahi duguna da, apur bat jentie barrido berpiztu borroka honetan, apur bat gure intentzioan dizino da hori, zati jentie hau ez dagoela burruka hau ez dagoela bukaute, atzeti ez dagoela bukaute, ez dakik bukatuko da bien edo haure darnan gainetik bukatu gure da bien, baina egiz esan ez teki klaru behitu zelako atzerapena dekien, lehenengo 2001 guren amaitu, gero 2001an, oin ez dakik daure elpetnoz, Oino gauza asko hiriburuetako sarrerak, oino ez dakik zelan enbide esan, leku askotan oino obrak inbali, azite bai, leku guztietan azite dauz, baina eso saben zote batzuten leku batzutan gehitxo da bezatzutan gehitxi hau. Baina hori, guk apur bat gure helburue izen dena, nahi dugu apur bat hori dala, apur bat Durangalde maila barri burroka grin hori sortzi, da, atxete geratu aldala eta jentik kaleratzi. Oso ondo, Txapu, benetan, zuek egin dozuen bierra eta eskuartien deko zuen borroki, benetan ikaragarrizi da, egin dozuenan esfortzuek, gauza guztiak antolatzeko, manifestetako, ekintza desberdinek eta sortzeko, benetan, laiziarratitik, besarkada bero bat HT-rik ez plataforma guztieri, eta bereziki zeuri, eta Atxondoko plataformieri. Eta, ja amaitzen junbiu, gure Aitor Pekatari tarte honegaz, gure elkarrezketa honegaz, da, ipatu dugu moduen, hau da, gure laiziarratiko konfesionarizu, ezta? Orduen, zu elkarrezketatzen zaitugu, eta oin amaieran, aitortu behar dozkuzu, eskuartien dekozun edo ukinjozun pekatu bat, izin alda, zuri etxapu, edo Atxondoko HT-rik ez plataformiena, akampadagaz lotut, edo, konta izkuzu zure pekatu txikiren bat. Ez dakit pekatu edan edo nik uste ja parkatuta eguna zena, baina, adibidez, aurreko bariku eta aztelenien enitzen lanera joen. Zierra enitzen joen, atzete lehen zu komenta dozune, hau iroazulako zubileko eta bebielako eta han egon gilako. Bale, orduen ez da parrandan izan da burrukan, api del cañón, ez da moduen. Hori da, lehen esan dugune hori, barrenak idik pekatu edo hori, zerrian bierrera, suerti deke bai, aukeri deket, gure lankidiekin eta zuzten harreman hona dekogu, gure hartien egiten dugune kasari segara, eta dekogu lan zaintza dekogu, daren gainetik, eta, hori amalurraren zaintza danez bebai, eta noberan zaintza bebai, da, dekogu hori aukerie. Orduen ez teko zu pekatu handiri zu Txapu, Ez teko zu pekatu askori. Horregatik, hori, pentsetan ebilina da, holan pekatu kontetako, gero gatzu bada ze konta... Ezin jesenak, ez da? Ezinia kontau, baina gurut esan lan pekatu bat oniolan, ez hori, apur bat, hori, baritura bat zelenean egon ginela lanera junbarik. Piperreina, baina bierrien, Naizta, bierrien eskun, bierrien, Oso ondo, Txapu. Oso ondo. Ja onarte heldu da, gure Aitor Pekatari elkarrezketa tarte hau, benetan eskerrik asko, ilusio asko injozku, zuen HT-rik ez, Atxondoko HT-rik ez plataformagaz elkarrezketa bat lortu alizetie, eta gure entzule guztieri bai zuen mezuek eta helaraztie, zike beste barik Txapu, besarkada bero bat, da eskerrik asko.
eskerrik asko zuei bai, eta gure zunien badakizu nun gauzen. Oso ondo. Venga, txapu, gero arte, besarkada bat. Gero arte bai, ondo segi. She knows just what to do. I got a gal named Sue. She knows just what to do. She brought me to the east, she brought me to the west, but she's the gal that I love best. To the fruit, oh Rudy, to the fruit, woo, to the fruit, oh Rudy, to the fruit, oh Rudy, to the fruit, oh Rudy. Oh, womp bum doo mom bum bum bum, got a gal named Daisy. She almost drives me crazy. I got a gal named Daisy. She almost drives me crazy. She knows I love me, yes indeed. Boy, you don't know what you're doing to me. To the food, oh Rudy. To the food, woo. To the food, oh Rudy. To the food, oh Rudy. To the food, oh Rudy. Oh, womp bum doo mom. She almost drives me crazy. I got a gal named Daisy. She almost drives me crazy. She knows how to love me, yes indeed. Boy, you don't know what you're doing to me. To the food, oh Rudy. To the food, woo. To the food, oh Rudy. To the food, oh Rudy. To the food, oh Rudy. Oh, wop, bam, bam, boom. Hode! Hemen, doinu musikatu eta antzagarri honen ostien hemen txegatoz bueltan eta tarte potolo lodi entzungarri eta divertigarri bategaz ganera, Imarren eskutik, begizulotik. Laixia erratian, begizulotik. Hau, Pander. Bagatoz beste behin, begizulotik tartigaz lako intro montagun, Itzela. Andes aurredi prestaute, Bueno, gaurkuen bagatoz gure begizulotik kuriosuen tarte honegaz, ez? Kuriosidade desberdinek eta karrikuz. Ez dakit akortan sarien harinakuen ze karri gainun. Petoman historiz. Petoman. Itzela izen zan hori, Aimar. Le Petoman, bai. Gaur apuru bat Petomanen historia hori, euskerran historia hori hartu dugu, eta euskerru zeinegaz lotute, bai? Gaurkuen politika eta alderdi politikoen inguruen engu berba. Oso antzekue, bai. Euskerru zeinegaz apuru bat lotu dut. Bai. Oso hori da gaurko gaitxe. Eta azteko, gaur Bilbora jungo gara, askuna izen zan bertako, lendakariz ez... Alkati, Eta askunan denporetara jungo gara, Bilbora. Askuna Durangarra. Hori, Bilbora. Durangarra zan? Bai, Durangarra zan bera. Ahora, toilos, bai. Vale, ondo informaut, bueno, bere denporetara jungo gara, Bilbora. Aipatzeko, denpora honetan bauriko kiela, botere absolutue, mafia utz esan eta alternatiba haulek hau esan, ezta? Ez hauen inungo alternatiborik oneri aurre itxeko. Sin rodeos, mafia utz esan. Mafia utze, bai. Gangskuna.
Eta, bueno, herriko gaztiek askotan zapaldute sentitzen ziren, eta etorkizun ilun bat eukien aurrin, ezta? Ez eukien aurren abotza entzuteko izena, oza, entzun izena izeteko aukerarik edo. Vale. Baina lio, Eta, egoera honetan, sortu zen partido politiko bat, ditzen dana PKD, Partido del Karma Democrático. Ez tekit ezagutzen duzuen. Bilbon sortu zen. Bilbon sortu zen. Betxo, ez da Bai. Eta, bueno, talde hau, apur bat, Humor en la Red webgunetik datozen Julio Albitre sortzaien eskutik, eta poeta, abeslari, juergista eta kinkisedan Bosko el Tosco eskutik sortu zen. Aupa, Bosko. Informazio oso fiablea eta zintzoa. Egize da. Eta honepize gure oso ikusi Humor en la Redeko webgunio nino hor dau. Esan moduen Julio Albitre eta Bosko el Tosco, que sortu abien Partido del Karma Democrático. Usteot ez dala oso ezagune eta oso kuriosu da partidu hau. Así que bueno, sarrera moduen, igual entzunguz lehenengo, Telecinco nagertu zan partidu hau. Así que bueno, haurek aurkezpentxo bat egin dabi telebizinuen. Así que entzute egun, Telebosten. La campaña electoral y en ella va a haber partidos de todos los colores. ¿Se imaginan un partido que busque el voto inútil, que quieran convertir su ciudad en un paraíso fiscal? O que, por ejemplo, pida cambios de 500 euros en las tiendas de golosinas? Ese partido existe, está en Bilbao, es el Karma Democrático. De esta guisa, con collar y correa de perro, repartía propaganda electoral el cabeza de lista por Bilbao del Partido del Karma Democrático. Un partido con mucho sentido del humor, cuyo objetivo es que Bilbao se convierta en un paraíso fiscal, tal y como dice su lema económico. Para nosotros todo, para vosotros nada. Estamos dispuestos a arramblar con todo lo posible. El Partido del Karma Democrático busca el voto inútil, por eso no piden el voto del ciudadano, sino su dinero. 7 son las propuestas de su programa electoral, como por ejemplo que todos los bilbaínos tengan 3 números de identificación fiscal, o también... Los nombres de parques, plazas y calles y callejones de Bilbao serán subastados públicamente entre las multinacionales interesadas en figurar en el callejero de Bilbao. Aunque pueda parecer una locura, en las anteriores elecciones municipales, el Partido del Karma Democrático obtuvo 1.270 votos. Coño. Osea, bueno, darrizena ni hori dut, azkenengo datu, benetan. Hain gitzi? Bai. Hain gitzi? Egize esan hori, jumbi gara apur bat, askuran denporetara, hori, gaztik eta ez eukin aukerarik, hauren abotza entzuteko... Entzunarazteko. Eta, bueno, apur bat sortu da bien, talde politiko bat, performance artistiko moduen, kritikotasune erabiltzeko, presentauzien, hauteskunditara. Hauren leman artien, hau esan, si no puedes con ellos, confúndelos, dala usteote lema oso esaguratzu bat. Neko zintzu, Bai. Gero bai, Xirimiri dorado en el Senado. Eta Bilbao paraíso fiscal. Eta Telecincoko sarreri entzun hostien, ETV Bizen be agertu ziren, así que tekniko entzunal badugu, ETV Biko notizizia. Y hoy en nuestra crónica de campaña conoceremos las propuestas del Partido del Karma Democrático, una formación que de conseguir apoyo suficiente promete, entre otras cuestiones, crear un paraíso fiscal en Bilbao, donde hace 4 años consiguió 1.300 votos. Campaña electoral en la que no falta el humor y no precisamente gracias a los partidos al uso, sino a todo un clásico en los comicios bilbaínos, el Partido del Karma Democrático. Una formación que promete que si consigue apoyo suficiente, convertirá la villa en un paraíso fiscal. Eso sí, necesita alguno más de los 1.300 votos con los que se hizo hace 4 años. Bilbao paraíso fiscal, oiga, Bilbao paraíso fiscal el 27 de mayo. Se presentan como la sexta fuerza política de Bilbao y la más madrugadora de las que concurren a estos comicios. Así, arrancan cada día a las 7:30 de la mañana para dar a conocer su programa electoral, su herramienta, el humor desaprensivo. Nosotros queremos hacer la 4, la línea 4 del metro que una Bilbao con barrios como Andorra. Julio Albitre es el candidato a la alcaldía de Bilbao. Sin presupuesto para alquilar locales, desde hace 7 años, la calle es el lugar en el que intenta convencer a sus posibles electores. Queremos que todas las tiendas de chucherías tengan cambios de 500 euros para vosotros, porque sabemos que acumuláis bolsas y bolsas de basura en casa
llenas de billetes de 500 euros de todos los pisos que habéis comprado y vendido a lo largo de vuestra vida. Haremos Y así hasta 7 extravagantes propuestas para construir en Bilbao un paraíso fiscal. Son las 5ª elecciones a las que se presenta el PKD, una original manera para lograr su objetivo de verdad, acercar su página web humorenlared.com y su revista El Karma al mayor número de personas. Dicen que tienen ya 70.000 seguidores. Bueno, hau da partida del Karma Democrático. Mitiñe totalmente convincente. Brutala. Benetan iruditzinate oso esanguratxue, eslan artien, performanzan eta kritikotasunen bitartez, hauren humoren larrez eta El Karma aldizkarizien bitartez, erabakia bien, Bilbon esizabinazio bat latu eta hauteskunditara presentako ziela, esan dugu moduen Julio Albitre sortzaile eta Bosko El Tosco abeslari juergistak inkizien eskutik. Aipatzeko 2000 urteko urtien Bilboko hauteskunditara presentatu ziren eta 2000 boto erua bizan. 2001 EAeko bosetara juntzien eta 2000 boto atara bizan, da 2002en ja Bilbon ja gitxitxu hau bajatzen juntzan, oza, ziren izan bu mapurtxo bat, da 1000 boto erua bizan. Orduen ja zizien kredibilea galtzen. Nora jundi. Beretan, oza, izan... Por lo que sea, ez? Gainera... Zeratxo buru ekarri honek alige pelikulan. Apurra da, Zelan aliri eskintze utxien, zirotxe moden joteko eta berak, hori. Azkenina eta ban, ez? Atara eban, bai. Bai. Honek ez da lortu. Aligeke... Oneño. Komisinio respecto. Ba, honek aipatzeko bai, hainbat problema oki izabizela Bilbon. Ardores. Urena izan da, barkatu. Hainbat arazo oki izan Bilbon, ze bai eskumaldi bai eskerraldetik problema oki izabizan, hauren aldarrekapen honegatik. Ba, udaletxien hainbatean inkrepau da bi eskuinaldeko alderdiko gentiek. Eta baite bai, Bosko El Tosco hainbaten tan pasoiakon, gaztetxitara eta urbilu, eta bertako gentie, ba, igual eskera bertzaleko genti betxarto hartu abela, eta hanbe problema aukia bizan. Da, gentik ezauen ulertu, zala, performance artistiko bat, ba, pur bat kritiketako, ez, egoera politiko guztize. Eta, bueno, hemen itxikotzuegu, ja, azken esatitxue, elkarrezketa bat da PKD-ku eri, eta haurek esplikako zuen baina beto, gero hainbat datu eta monguaz, baina haurek esplikako zuen beto, sortan datzen, PKD. Bilbao Paraíso Fiscal es la propuesta electoral del partido del Karma, el partido de la revista de Humor El Karma y de humorenlared.com. Soy Julio Albitre, director de la revista El Karma, candidato a alcalde de Bilbao, y él es Bosko El Tosco, candidato a tesorero. Queremos que todos los bilbaínos tengan 3 números de identificación fiscal, porque si no, con uno siempre pues acaban pillando todo. Y luego hay un problema también muy grande en Bilbao con el tema de los billetes de 500 euros, que la gente los tiene en bolsas de basura, en casa, de cualquier manera, y lo que queremos es que haya cambios de 500 pues en las tiendas de chucherías, en los estancos, para que la gente pueda salir a la calle y cambiar su dinero. Y luego también queremos que todos los transportes públicos haya máquinas tragaperras en vez de validadoras de billetes, porque así le daría más emoción al tema. Y luego una cosa que está gustando mucho y tal es que hacer la línea 4 del metro. Es nuestra propuesta, la línea 4, que une al centro de Bilbao con todos esos barrios que ahora no tienen metro, como Andorra, Mónaco, Liechtenstein o el Vaticano. Son barrios de Bilbao que están desatendidos y que la gente tiene derecho a ir, pues no como ahora en el aeropuerto, no, en metro, con sus bolsas de dinero y sus maletines, a blanquear todo lo que pueda. Otra cosa que nos haría mucha ilusión es poder subastar las plazas de las calles, los jardines, los parques y tal entre las multinacionales, porque ahora tienen nombres de gente que nadie se acuerda ni de quién son y eso no da dinero. Y luego tengo aquí alguna cosa más, pues por ejemplo, ¿no? Que los bilbaínos y bilbaínas cuando vayan a hacer sus pufos y sus chanchullos y tal, no tengan que andar escondiéndose en parkings, en sitios insalubres, en notarías, y que puedan hacerlo a la plena calle. Para eso lo que vamos a hacer es colocar el toldo más grande del mundo sobre Bilbao para que los satélites tipo Google Earth pues no nos puedan ver haciendo lo que no nos interesa a nadie que nos vean, pero sí podemos hacer con un poco de comodidad, sin tener que ocultarse, sin avergonzarse de que cuando compras un piso una parte vaya escriturada y otra sea, ¿vale? Y luego una cosa también que la gente, nos pide es que
que organicemos historias para irle metiendo a la gente en la cultura de esto del paraíso fiscal. Y vamos a organizar Expo Maletín, Expo Lavadora, Expo Colchón, Expo Lavadora, Expo Calcetín, todos los días en la villa, en los parkings de la villa. Bilbao se ha llenado de parkings y creemos que son espacios estupendos para hacer estas historias, ¿no? Y a todos los ciudadanos les vamos a facilitar desde que nacen que tengan ya un mínimo, ¿no? Pues un colchón de doble fondo, un saco, 16 pares de calcetines. La cosa es que la gente le vaya pillando el truquillo a esto del paraíso fiscal y que todo esto se llene de yates y de multimillonarios y gente sana, ¿no? Tenemos un montón de organizaciones que nos apoyan. Tenemos la fundación, la plataforma Pasta Ya, que nos apoya mucho, la Fundación Doble Fondo, la ONG Interguita, la ONG Marbella No Te Rajes, tenemos Andorra Despierta, Liechtenstein también existe, Caimanes por su pueblo, Todos con Jersey, Cepillos Vaticano, una organización que empezó hace 2007 años con una mula, un buey, un pesebre y 2 indocumentados y ahora, bueno, pues son nuestro modelo a seguir, ¿no? San Marino d'Or, Mendigo y Sales Monegascos, Riñonería Las Vegas, el Colegio Vasco Navarro de Carteristas que aprovecha nuestros mítines pues para recaudar fondos para el partido, Aduaneros Sin Fronteras, Remo Mantequilla Asesores y el Club de Golf Cantalojas. Somos un partido de gente pobre que se quiere forrar y tenemos también, bueno, la gente nos puede votar en Bilbao, la papeleta electoral, pero si no nos puede votar en Bilbao da igual, puede entrar en humorenlared.com y puede participar en el sorteo de la lavadora. Es el sorteo doble o nada. Si Bosco el Tosco y yo conseguimos el acta de concejal, no nos van a sacar de ahí ni con agua hirviendo, pero si sacamos 2 concejales o 0 votos vamos a sortear la lavadora. Yo me gustaría mucho que toda la gente entrara en humorenlared.com. Todo el mundo conoce a alguien de Bilbao, todo el mundo puede dar a conocer esto, todo el mundo puede colaborar desde su pobreza con nuestra riqueza. Y bueno, y un poquito eso es todo, sí. Vámonos que estoy bien. Vale. Hori admitin bat ondo maitzi, Hau da, partida del karma demokratiko. Hone di hauren... Es que se me jode la permanente. Hone di hauren proposamenak, laburtxo, gero webgunien begeixau dekiez, adibidez, política sozialean barruen deki apartau bat, deuda con el tercer mundo, da pina bide, pues queda perdonada porque somos así de guays. Política sozialen barruen Santoralien y pillenda bide suspensión de la Navidad como tal para transformarla en una época a la que denominaremos compra gilipollas. ¡Puta! Eta beste hainbat, vida sexual, follar en público requerirá de la presencia de al menos 23 personas para que sea considerado digno de grabar en vídeo doméstico. Bueno, gure gozue sartu humoren la red webgunie, eta hemen okin gozue Partido del Karma Demokratikon hauren lan hilduek edo PKD. Aipatzeko hori, sin más, kuriosu edala, baina dala partido politika bat, humoretik sortu izen zana, kritikotasunetik, eta beretan esanguratzu dela uste dut, gure begizulotik tarte honetara ekarteko. Azkenin hori, injustiziak eta hainbat gauza salatzen zabizelako humoretik. Eta, bueno, hau izin da gure begizulotik tartie. Amaitzeko, itxiko zaituegu Bosco el Tosco, Partido del Karma Demokratikoko diruzainan eskutik. Berak musika talde bat deukon, 45 urtega zehil zan, así que, bueno, besarkada bat bere inguruko gutxieri, Bosco el Tosco hori, Partido del Karma Demokratiko hori, eta Laixia Erratizeri, zelanez. Garrota! Ella me abandonó y yo no lo pude resistir. Cogí mi coche, un acantilado, no tenía sentido vivir. Y recitando a San Pablo, al bueno de San Pablo, yo aceleré. Aceleré. Todo fue muy deprisa, justo cuando me iba a ahogar. Y en el fondo, muy en el fondo, un submarino nuclear. No será el Kursk, algo de oxígeno ya habrá. Y yo respiré. Yo respiré. Y conocí a un pulpito, hice buenas migas con él. Era ese feliz amigo que yo siempre quise tener. Éramos el uno para el otro para el uno, y yo me lo follé. Me lo follé.
criaturita nació. Los ojos de su madre, el culo de su padre, blanco y negro se llamó. Y de mayor fue su evento dominical, triste final. Gracias familia Karma por ser como soy. Hay que escuchar al pueblo. Amarillo verde. Aupa Churi, Aupa River. Esto no ha acabado. Os engañé. Os engañé. Os engañé. Bueno, eta begizulotik, tarte kurioso honen hostien, benetan kuriosu aimarrik garri askun, Itzela. Baguk bagoi ez gure azkenean pixkat urbiltzen, eta azkenengo tarte izan izaten da, gure lehiaketi, Laixingar. Orio. Ez da bintrerik. Oh, mama. Directamente. Directamente. Pasan azteko gure Laixingar. Matiz garrantzitsua, trukututu. Ez dakit. Ondo entzuten da? Adiós, reina mía, parece que marcho de aquí. Mi barrio, mi calle, se quedan sin mí. Sirenas y disparos, sin voz y sin dolor. Adiós, reina mía, ya no pinto nada aquí. Mi vida ruleta que da vueltas, perdiendo control. Cuando me marche, no me olvidaré de ti. Cuando me marche, no me olvidaré de ti. Cuando me marche, reina mía, no me olvidaré de ti. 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 Potente, me ha ayudado, Potente, me ha ayudado. Eta ondo dakizu moduen gure lehiaketie, zein da gure lehiaketie, hauxe da gure lehiaketie, pasen azteko erronka hauxe esan. Eta asmatu bierko sana zer da, norri bilida kantu, Zein izendan gure abeslariz, ez da? Hori da, norri bilidan kantuen, zein izendan gure eskutuko abeslariz, Neiko ezagune guztot izan da, azte honetan. Gure inguruen, bai. Baina igual ez... Agotxa gaitik igual beste agosatxu gaitik, ez? Nik uste... Agotxa gaitik? Esan dugu. Asko entzungo gendu una beste. Guk esan dugu, trukututu. Jo arrender en agarden. Bai, oza, debati ez ella, zera lleko famie. Oza, besti arren. Bueno, famoso da goza asko. Famoso da. Bezarga da. Goriok. Eta, bueno, igual, jakin ordukoan ordan, eta sosketara, eta lako guztetara heldu orduko, pizkat, esango gu, gure zelan parte hartu aldan. Hori da. Nun parte hartu aldan. Eta lako guztetanak, ez? Ondo. Bai, eta, bai, bueno, por ejemplo, jake hemen dekun gonbidatu eskutu bat, isileko gonbidatu bat, esan dizela gure telefono zenbakiz, Eta, bueno, gure badu esan ordan bera, esan dizela, baina ordeko zu, birriken esan ikusu. Zein da gure telefono zenbakiz, parte hartzeko WhatsAppeko numero zenbakiz. Bueno, telefono zenbakiz, 6 bost lau, 0 iru, 6 bederatzi,
lau. Beste behin, parkatu, beste behin. 6-5-lau, 0-3, lau. Zelako agotz potolu, puliña. Oso radiofoniku, Sí, botega, Bai, ganena oskatze sakona. Da, saber ganarreko agotza moduen, ba. Hori jubilau da. Ja, Juanjo. Historiako Juanjo. Baina, urrengo laixin gerrerako... Kontu fitxaje hona, Fama hue da, Oso fitxaje hona. Eta bai, gogoratu horrez gain, badakuzela gure sare sozialak hortxe beti martxan, Instagram, Facebook, Twitter, ipini Laixi Irratia, ipini hor, eta hortxe komenta baldo zuela zuen erantzune, edo horrez gain, laixierratia.wordpress.com bueno. Laixi Irratia WordPress ipini Googleen agertu behatzu, esartu bertan, da ipini komentari zuetan. LinkedIn, esteko. Perkatu. Tinder eta lagori bez, momentu Laixi Irratia. Hori zego zan brutala, Bai, Tinder Laixi Irratia. Beste irrati batzuan lietako, First date. Laixi Irratiagaz. Kaixo radizu irratia. Bueno, aukera asko deko zu, horri ipini zuen erantzunek, audizu entzun, eta zuek pentsetan duzuna nordan abeslari eskutu hori, zeuek ipini zuen erantzune. Eta hori da, guk astero luzitzen duen erronka, eta honen etxengo da audizue barri do entzuti, baina ja, esan ez bera nordan. Bai, zein ja. Hori da, baina audizue barri do entzun dira, eske, Merezi. Bai, trukututu. Itxela. Kampo, baina, parkatu entzulea. Nahi izinez, parkatu. Bihotz. Adiós, reina mía, parece que marcho de aquí. ¿Qué le duele? Mi barrio, mi calle, se quedan sin mí. Sirenas y disparos, sin voz y sin dolor. Adiós, reina mía, ya no pinto nada aquí. Mi vida ruleta que da vuelta, perdiendo control. Cuando me marche, no me olvidaré de ti. Cuando me marche, no me olvidaré de ti. Cuando me marche, reina mía, no me olvidaré de ti. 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 Hora, Laixi Irratixe, hau pasuek, besarka handi bat amatzatik. Eso hemen kortio. Pista bat eguzko baina... Nahi bat tekniko. Uste gendu horria bera salatzen zala. Pista gogor bat emon dau. Amatzatik. Horrengo aztera, kotxe. Opa matza. Orduan zer, guk esan gun ordan. Guk esan biko gun ordan, bai. Bueno, Egoi, Petite Madariaga, Txapete Guzman eta Ibarrako Langostineko soinulari, abeslari eta showmana. Entre otras cosas. Entre otros grupos. Ya te digo, zenbate guinetik duzunek, 10, bai. Petitan Company, txumin beharra. Juergetako trekitilari ofiziala. Bai. Bai, mutrikun bastante famoso eta fuerte bilida. Hortengo bezkaietan, ganera. Bueno, meti goraintzia berari, eskerrik asko parte hartziaren honetan. Eta, uste dut jentik asmatu dauela. Aste honetan pasan aste baino fino bilela jentie, pista asko bota gendun. Bai. Abotza ezagun esan. Eta hemen dau, edalontzi baten ipinitxe gure parte hartzein izen danak. Eta bat ematek eskuiz hartu, eta aia atatzen dauen... Grabo, bendiku. Bai, a ver, bentxe, Antenotario. Bai, denpoli gabazi bia bat, arpetxe grabo barik, arpetxe grabo... Trampa barik da kartoi barik, Gure maumeko esku inuzentea. Inuzentea, gora, inuzentea. Da irabazlea, da... Iagoba Gurrutxaga! Iagoba Gurrutxaga gerungo dago. Gaur bertan ningo un sosketako boleto bikoitza erongo da. Osa, ez da berun txaino salixe, ez da berun... Orduen, Jagobak erun bideu boleto bikoitza. Oinengo. Zetako. Ez da gini, bako entzuten ez. Boleto bikoitza. Baina... Ba, bardin. Jagobak orduen irabazio boleto doblie. Bai. Zetako.
Zako, Ander? Zein ja... Aste honetan ez, ja, hile honetako sosketa potolorako. Hori da. Eta zein da sosketako sari bikaine, sari potolu, sari lodiz, benetan asko gureko duzuen moduen, Olatxu proiektu bat sortu dabe, bai Olaso eta bai Txutxok. Datorren hastien, guztu, temen egon gira gugaz, hobeto espliko eskuela zer dan, eta sari jibe potolo hau aldetai, zer izango dan. Eta horrek moniko aragi sorta bat izango da. Aragi sorta eleganti, Ontxe bertan, sosketa potoluen, sosketakotuko dugun, sarize. Hori da. Orduen jago bak irabazi edo boleto doblie, hori da. Amaierako sosketa honetarako, Olatxun aragi sorti irabazteko. Amaieran, ontxe jarretzen izango da. Ontxe. Urrengo azteko zera esan orduko. Ile, amaitu dugu, dago. Bai, pizka lio da, zema sosketa, dana sosketi ez. Momentuz gozie pasauko da. Hori. Baina, aipatzeko hori, egongo dela Asterik Aste, inogun moduen oinarte. Asterik Aste lehiaketie boleto doblie irabazteko, ez? Amaierako lehiaketa handireko, eta amaierako lehiaketa handizien, egongo da sosketie. Sosketa handireko, lehiaketie dana da bat. Bueno, bai, egizira, bai, Ander. Parkatu izteizu, Ander. Baina, hien azkenin emongo sarizez, sarizek karu urtetan jakuz, eta gentik ez duzkuz bizume egitala nintzen, ez teko guain besterik sarizek. Gure gozue, telefono zenbakize da, gure kolaboratzaile, a ber? Bai, 6-5-4 lau. Ba, bizume bertara. Eta bestela beste telefonoa be gure gozue, mogotzuenik. Eze horrek norberana, kabroi hori. Bizumen txako, eta? Hori ez. Eta, bueno, ustot ja sosketa potolorako bai, bota guzla Jakobazne papeleta dobli bota gule, prestoko gule. Bai, bota duz. Bai, gure pototxue. Asier da gure gaurko lehiaketa tekniko, Bai. Eta hortxe gu, ealontzi horretan, urtetoren papeltxuk eramango da Olatxuko aragi sorta. Olatxu, benetan, kilometro zeroko aragile, benetan merezi dagoen aragile. Bapes, kilometro. Etxe-etxekue, tratu hona, datorren hastien eurik espliko gozkue, zelan azten dabizan, eta zelan ontzen dabizan eurien kanauek. Eta, bueno, venga, nokata bidau. Maumeko eskuinu sentie da. A ber, oina matzako eskuinu sente batarako. Notario bidien, joan nintzen, baina nintzen. Bidien. Eta, Olatxun aragi sortie, eruteko irabazlie da... Nor da? Alberditar Iraia. Opa, Iraia Alberdi. Iraia Alberdi. Opa, behitu zelako sari bikaine. Aragi Alberdi. Txuleta, solomilue, gizetako kelie. Iraia. Beste gure sariz debe irabazi dau. Hori da. Da, Laixiarreatiaren deia. Laixiarreatiaren deia, bai. Oiga, izemen telefono personan. Iraia, zuke saio hau entzuten badozu, benetan, Laixiarreatiek kariño guztia aragi sorti erungo zu, baina espero dugu, guazbe, konpartitzi alizin eskero, basea ditxoa de Brasien nire kontu. Eskatzi betian ez libre, eskatu dugu da. Eskatu dugu, da Iraia zure esku geratzen da, baina horreko zu eskaritxe. Guri be, aragixe guztien jaku, Olatxuna bada askoz gehiago, así que... Lasa Aimar, ontsi uste zuzenien ikusle... Bueno, oin huele ez tote desango, igual loin bilurtute. Jopena bat izan da, bertu zeion badau... Claro, horre huele... Mosinuaz, ez inkontrola bizena, Ja, eta ametxar saiuz eta hor fonduen, Jon zan, Pagona Barraga. Gorka. Oine, abizena oina kortena, sondik ezin naben. Kosta hori jaten hori pronuntzieti, Eta, venga, tekniko martxan, deike gabiz. Gure hileko irabazle handiz, nagusiz, Olatxuko aragi sorti dugu dauna, Iraia Alberdi. Opa. Atxerti. ¡Arratsaldeon, Iraia! ¡Arratsaldeon! Ai, ama, entrenas WhatsAppetik. Zer entrenas WhatsAppetik? Ba, konta binjozie. Kontxo. Filtraciones. Poteuen nau. Osea, WhatsApp zer doi, laixi errati baino harin jau? Gaur bai. Ba, bueno, permisizek endu eskuzu, baina zuzara, aste honetan Olatxuko, aste honetan ez, hile honetan, Olatxuko sariz erungo da buena, aragi sorta bat zuretzako, Iraia. Zorizionak. Jo, ze ondo. Ya lo creo. Esto tokirik erosidier, ondo. Zati baterako duko zu, nire esan doztienetik behintzet, sorta generosu izango da bera. Eta, eskerrik asko parte hartziarren, Iraia. Zueri, aukeri emotierren. Bueno, aukeri. Nik Iraia gauzatxo bat. Guge kariño guztiaz, maitasun guztiaz emoten dugu sarizek, ez? Lotu izin dugu Olatxuko aragi sortie. Eta, espero dugu, zure maitasun dago guztiegaz, guazko partitxie posible bada, Iraia. A ver, nik okela ipintzen dut eta zueko zinero moduen ipintzen bazaie, jantan. Hori da, hori gurena honentzunik. Nik Brasie. Josetxu eta Toto ipiniko guzko zinan.
Pinikoz. Ah, bueno, perfecto. Ja, que bak izien? Bai, Josetxo gemongo dauz ordenak. Txoko falta. Geukein. Ba, hori zen da, eskerrik asko Iraia benetan parte hartziarren. Jarraitu, urrengo hien zierbe egongo da aukerie parte hartzeko. Eta sari potolo ekarriko gu. Eta jake hortxe zauzen, esango guzindan datorren hileko sarize? Bai, esan degun, zein ja. Holan ja, jake zuzen zauzen gugaz, jakingo zuzerdan. Eta ubi taskak, mañariako ubi taskak emoneiko afari bat izango da, 2 pertsonentzako. Romantikoe, lagun orteko potolo gabiz arizekin. Menú degustazio. Así que Iraia, badakizu, Bilar bertan entzizu programie, da, Laizinger lehiaketan, tak, parte hartu. Hori da, Bilar bertan ipini oin zuzenien, ondino saseko zabizie, ipini gure linke martxan zuzenien, eta entzunalko zue, eta parte hartu, jarraitu guen zuten, gu eskerrute gauzu hor beti egotiaz. Vale, zueri eskerrik asko. Venga. Agur, bai, agur. Hau, oina lotzen. No. Bueno. Oina, tak, insisti dute, baskari zien biu, Iraia gaz. Aukera bat, badeko. Bai. Igual gero damutuko da. Esan dago, gero igual ez dakigu. Igual damutuko da, poteo bak, izuzen damenez, kosatzen dugu. Engaino ez izaten da, bai. Daz, depoten dugu. Nire aguk apuntago zure berbie, baskaritxo bat, zugaz batera, danoko gozatzeko alkarregaz. Hori da. Ba, bueno, ez da egon bertso saioen, poteo egon da, eskerrak hartu osku. Eta ja aurreratu dugu, ubi taskak emoneiko afari bat ez, bintzako afari ez osketatuko dala torren hilien. Orduen, ba, bueno, hori lortzeko, zerren bida, ba, bueno, ointxe bertan ipiniko guen audizio bat entzun da gero, asmatzie, zein dan, aste honetan, dekogun abeslari eskutu, Eta teknikuek eta gure dagoenien ipiniko esku audizio barriz, eta erronka bat. Irubi bat. Eta gauetan gabon, ilargiko lehioan nobita eta Doraemon. Ze posik bizi diren, amez batetik bestera, beren lagun eta dizkidekin batera. Katu kosmikoa, magoa ere bada, bai, egia da hori. Prom, pom, pom, gora eta gora beti, Doraemon. Ia, lotxabako hau, hobetik behaltzago ez da, Oneri, aste kulturalak egor, jotze, oneri, aste kulturala. Honek, bai, hemen ebilida fin petzan honik, eta bierra asko ukungoa benero. Baina, benetan, oso ondo abestu da, argi gateko, zeinan abestize, baina abeslari zein izengote da, ez dakigu. Baina filtrazio txiki bat aia oiaku, eta badako zuzeneko entzule bat. Eta metik goraintzia emango teguz, bai. Izaro dau zuzenien entzuten. Aupa, Izaro. Ibizatik. Eta Ibizatik. Eta izen da Iraiaren txibata. Chivo expiatorio. Chivo expiatorio. Ibizan egon da, bariku gaba bat. Laixiar entzuten notin ez dakin duzu, baina... Nik hori zuretzate, zara? Hori rekalda hori esaten da bien. Gauza desan bitzue. Gu ez, Bai, eta... Saria mesi hola, Da, antenien potentzizie bajatuen bigu, ze Ibiza arte heltzen da, eta ez dakit, igual labirien majauzingo da bidien, edo igual interferentziak edongo die, ba espada bajatu egunoin potentzizie, ze Ibiza arte heltzen gara, latxa. Orduen, teknikoek guztau prestekola erronka barrize? Beste behin, entzungo, orduen. Bueno, aste kulturala. Bueno, zenbat kultura. Itxiot zuan derriura proba delaten da tekniko entzungeke barriro, gure abeslarize. Goizetan egunon eta gauetan gabon, ilargiko lehioan nobita eta Doraemon. Ze posik bizi diren, amez batetik bestera, beren lagun eta dizkidekin batera. Katu kosmikoa, magoa ere bada, bai, egia da hori. Prom, pom, pom, gora eta gora beti, Doraemon. Bueno, bigarren ez entzun dago audizu, Eta badakit esango zuen, Jesus, abotza, igual ezagune bada, baina esango zuet pertsona jau ezagune ez tala bere agotza batek. Musikagaz zuzeneko lotura dekon postu baten egoten da bera. Udazken kulturalien, behin baino gehiago entzuteko oso presente. Aukera okin dozu, Eta ondino entzuteko aukera bekingo dozu, Bai. Ba, beraz, pista bat emak gehiago okurritzen zuen. Plasien ibiliko da oin? Bai, ez dela bertsolarize.
Ez da bertzolari. Plaza inguruen topa hoginke, oin, momentuzetan. Oin, momentuzetan ez dakit. Nik emotetzu nien berbie, San Miguel bezperan egon zala. Bai, San Miguel egunien. Betu. Pista asko dauz hor zier. Era zu pentsau, norri zen leiken, norri zen aldan. Norez. Parte hartu hori da, ez? Parte hartu, eta ergogoratuko non parte hartu aldan. WhatsAppez adibidez. Bai, 6-5-4-0-7-6-9 telefono zenbakia. Hori da, zelako laguntza egiteko guzen, Jesus, Maria, eta Jose, bestela, nun esare sozialetan, esare sozialdeko gu? Facebook, Twitter, Instagram, LinkedIn, Wallapop, TikTok, Vinted, Grindr, eta horrek danak, eta horrez gain bebai, dekogu, laixia erratiak WordPress, zuek ipini interneten hor deko zez gure eduki guztizek ipinike, eta horbe partu hartu zenki, donun ipini zuen komentazioa, eta YouTubeen bertan bebai, ez ipini lege, sekulu ez dugu zaten. Zelako gitxi guztian guri propagandi egiti, ez? Baina hor parte hartute zer lortu aldo zue? Ba, hile barri honetan, lortu aldana da, ubitazka, mainarian kokatuta duen ubitazkan, benetan, taberna bikaine, etxeko tratue, jateko ona, eta bertan, bintzako, afari bat lortzeko aukeri ukingo duzue. Eta, hau izena, azten honetako aleak eta, zelan ikusi duzu zuek? Ederto baten. Azertako moduen? Bueno, bai, pista batzuk jarti eta... Jaurte, luza. Nipentzetat, zeu zer ingo dara. Eta, bueno, hemen entzuten dugu oesteko doinuek. Eta oesteko doinuenekin guk agurtzen jumiko gara. Bai, hildu da ordue. Eta zelan agurtzen gara gu beti pixa peloti egiten, ez? Eta noren gotzeko pelotie, gure entzulieri, benetan itzeren sarielako. Guapos. Ahí ba, aldaketa! Eskerrik asko entzule, benetan astero gu azbatzi harren. Eskerrik asko! Baki bulotzati batzuk hortxe egoten zariela, parte hartzen ez tozuena gure lehiaketan, baina entzute utza hori guretzako asko da. Eskartzen da, bai. Jarraitu horrela, gube hemen egongo gara astero kaki emoten, txapi emoten, edo gauza eduki on eta itzelak emoten. Beste barik, eskerrik asko erregoti harren, eta datorren astero arte.